Ebaluaziorako baliabide digitalak. 2 adibide praktiko. Kaixo, Alberto Goikotxea naiz. PT bezala lan egiten dut Santurtziko Emilia Zuza ikastetxean. Eta bideo honetan, ebaluaziorako baliabide digitalen erabileraren 2 adibide praktiko aurkeztuko ditut. Ikasleen ebaluazioan, baliabide digitalen erabilera ohikoa da hezkuntzan. Beren abantail nagusiak hauek dira: malgutasuna eta pertsonalizazioa, berehalako atzeralikadura, formatu eta multimedia aniztasuna, datuen bilketa eta analizirako erraztasuna, eta azkenik, konpetentzia digitalen garapena. Gure laguntza gelan, 4. mailako 2 talde egin ditugu: A taldea eta B taldea. Talde bakoitzak 2 ikasle ditu, eta talde bietan ortografia landu dugu. Ebaluaziorako talde bakoitzak tresna desberdin bat erabili du, eta tresnak ebaluatzeko taula bat prestatu dugu. A taldea, Google Forms inprimakiak. Google inprimakiak inkestak eta inprimakiak kudeatzeko softwarea da. Googleek eskaintzen duen doako Docs Editors paketearen barruan sartzen dena. Prestatutako inprimakia A taldeko ikasle bakoitzari e-postaz bidalitako esteka baten bidez helarazi genion. Ikasle bakoitzak inprimakia bere ordenagailuan bete zuen, eta erantzunak irakasleari bidali zizkion. Erantzunak bidali eta gero, ikusi puntuazioa botoia sakatuz, ikasle bakoitzak berehalako atzeralikadura lortzen zuen. Datu bilketa eta analiziaren aldetik, Google inprimakiak informazio ugari ematen du, bai emaitzena, bai galderena, bai partaide bakoitzarena. Gainera, bildutako datu guztiak kalkulu orri batean izateko aukera dugu. B taldea, Kahoot. Kahoot doako plataforma da. Ebaluazio galdeketak sortzea ahalbidetzen duena. Tresnaren bidez, irakasleak ikasgelan lehiaketak sor ditzake. Kahoot froga B taldeko ikasle bakoitzari e-postaz bidalitako esteka baten bidez helarazi genion. Ebaluazio ariketa B taldeko ikasleak taldean egin zuten, ikasle bien artean lehiaketa sortuz. Galdera bakoitzari erantzuna eman eta gero, ikasle bakoitzak berehalako atzeralikadura lortzen zuen. Ezen beharrezkoa froga osoa egin arte itxaron behar. Datu bilketa eta analiziaren aldetik, Kahootek ere informazio ugari ematen digu. Bestalde, datuak kalkulu orri batean antolatuta izateko ere aukera ematen digu. Esperientziaren analizia eta ondorioak. Prestatu dugun taulan ikus dezakegu Kahootek abantailak dituela motibagarritasun eta atzeralikaduraren aldetik. Ebaluazio tresnak emaitzetan izan dezakeen eragina aldetik, ikusi dugu eragile nagusia ikasleen ezaguera dela eta ez tresna bataren edo bestearen erabilera. Hala ere, Kahooten kasuan, erantzunik gabeko galdera gehiago hauteman ditugu. Agian, froga honetan sortzen den lehia inguruak maila txikiko ikasleak kikildu egiten dituelako. Ebaluaziorako tresna bietatik, guk Kahoot aukeratuko genuke, motibagarria delako eta froga egiten den bitartean atzeralikadura eskaintzen duelako. Hala ere, kontuan izan behar dugu, tresna hau talde homogeneo batekin lantzeko egokia dela. Eta gure taldean ezaguera maila txikiko ikasleak baditugu, agian egokiago eta lasaigarriago izango da Google inprimakiak erabiltzea. Hauek izan dira gure esperientziatik atera ditugun ondorioak. Gero arte!